Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo, Hurbiletik saioko atal honetan Ane Petrirenarekin gaude. Orkoienen, zergatik hemen, hasteko? Ni hemen bizi naiz Orkoienen, eta plaza honetan txikitan jostetan ibili naizelako eta nahiko leku polita delako nik uste. Uztailean gehienok ezagutu zintugun, Europar txapelketan parte hartu, 23 azpiko kategorian eta erreleboetan urrea irabazi zenuelako. Baina zuk nola aurkeztuko zenuke zure burua? Ni sunbildarra naiz, Bilbon ikasten dut fisioterapia, eta kirola uniz gustatzen zait eta bereziki atletismoa. Nongo aiten duzu zure burua? Nik nire burua sunbildarra. Naiz eta 7 urtek arte bakarrik bizi izan nintzenan, baina ni sunbildarra sentitzen naiz. Eta hor sunbilan aurretako lehenengoetako oroitzapenik? Nik uste, beti erraten didate familian, baloiak txikitatik ibili izan naizela, eta gitzongi. Eta nik uste oroitzapenikola, izkutaketan igual, eta klasetik ateri eta gero lagunakin lasterkan, arratsaldin, baina oroitzapenola bere esirik ez. Eskola garaiak, politiak edo... Bai, oroitzen naiz gainera Iruñera etorri eta oraindikan oroitzen nitzela sunbilan ze ongi egoten nitzen, eta nahi amak eranen dizu gero, nola erraten nun sunbilan hobekin egola, hasiera batin. Hori hasieran, baina gero pentsatzen dut pixkanaka ohitu zinela, ez da? Bai, gainera hemen laguna honitzen ditun eta giz gustora egon nintzen alde hortatik. Zergatik atletismora, bazeneukan familin edo norbait erreferentzia zanik? Txikitatik irakaslik, soinketako irakaslik eta erraten ziaten, zergatik ez nintzen atletismora edo apuntatzen. Eta nata etorri nitzelik erristasuna izan nun, hemen Barainainen bazagolako talde bat, eta horra hasi nintzen horregatik. Eta garai hartan txikitan zer, txintxoa ala bihurria? Txintxoa nik uste. Bai? Bai, nik justen oroitzapenak benpen bai. Bihurrikeririk edo ez zegoen tartean? Ni ez naiz oroitzen. Igual nire anai arrebak erranen dute baietz, ni ez naiz oroitzen. Txintxoa beraz, bai. Txintxoa. Baina urteak pizkatxo bat aurrera, joan ahala, ikasketak ere aukeratu zenituen, zergatik bokazioz, ala beharrez? Nik uste fisioterapia, atletismoko kargantzear lesioa mitz izan ditut, orduan nik uste hori ikusita eta ikusita fisioterapiak ze garrantziazun hortan, horregatik aukeratu nula karrera hori ikastea. Zelako esperientzia da unibertsitatea? Egia erran klase txikia gara, orduan da azkenin batxilergoko klase bat bezala, ez? Baina baina bai dela exigentzia maila bertze bat dela. Baina etxetik kanpo zaude, ez da orain? Bai, orain Bilbon nago, hala ere asteburu etortzen naiz, orduan ez da hain etxetik kanpo egotea, berriz asteburutan etorri eta berriz familiekin egoten naiz, orduan nahiko ongi. Eta, baina astea tartean zer moduz moldatzen zera? Ongi ohitu naiz bigarren urtea dut pisuan, pisukidekin, eta gu prestatu bat izaten dugu bazkaria, faria, dena, baina ja ohitu gara, eta nahiko erraiz egiten dugu. Eta zemoz, sukaldari trebeak edo makarroi asko talakok? Egia erran, denetik egiten dugu pixkot. Bai makarroiak, bai denetik. Eta nolakoa da zure egunerokoa kirola eta ikasketak uztartzeko? Goizak libre izaten dut, klasin sartzen naiz ordu baten eta ateratzen naiz 5etan edo 7etan. Orduan egiten dutena da zerbait ikasteko dagoen edo lanen bat edo goizak aprobetxatu hortarako, gero klasera joan eta klasetik ateri eta zuzenien entrenatzera. Zenbat egunetan entrenatzen duzu? 5 egunez, 5 edo 6.
Eta zer beti korrikan, gimnasioa ere? Astelen eta asteazkenetan izaten dugu gimnasioa normalen. Bino beti ere gimnasioa eta gero beti badago pistan zerbait egin beharra. Bino orokorrin egun horietan gimnasioa izaten da. Eta orain Bilbon egonda, zaila egiten zaizu, entrenatzaile hemen, zu Bilbon? Egia erran ez dela erresa. Beti nahiago izaten duzu zure entrenatzaileakin eta baita ere taldeakin egotea eta erresago entrenatzen da eta gustorago. Bino egia erranan Bilbon, Basaurin entrenatzen dut eta badut hemengo lagun bat, nirekin batin entrenatzen duna, orduan, ongi moldatzen gara. Biek bat abertzin harrimun ongi. Gustatuko litzaizuke beste herrialde batean bizitzea? Egia erran ez dutela inoiz planteatu ez. Bino igual kirolaldetik bertze herrialdik garatu goa dute edo atal hori, eta batez ere atletismoa. Atletismoak hemen Espainin ez du nire ditzen zait izan beharko lukeen edo garrantzia. Igual egia da bertze herrialde batzutan garrantzia hori gehiago ematen zaiola. Adibidez, estatu batuetan badaude, ez da unibertsitateko beka kirolarekin lotuak, ez da horrelako programarik edo interesgarri izango litzake hemen. Bai, nik uste baietz, bino horretarako nik uste gehiago indartu behar dela kirol basean importantzia edo hori. Egia da, estatuatuk ematen duten konpaginatzeko hori nik uste beharrezkoa dela, ez? Zailetzen da momentu bat, edo kirola, edo ikasketak, edo kirola, edo lana, orduan ezin dena hori ongi konpaginatu. Zure ustez garrantzitsua da orduan, horrelako kirol batean aritua, ikasketak ere edukitzea. Bai, nik egia erran, txikitatik hemen lagunaken entrenatzaileek beti irakutsi izan digu garrantzitsua dela ikasketak kirola baino. Ze kirolak gero ez dizu ezingo duzu hortik bizi ez, ikasketak berriz lana hortik lortuko duzu. Zer pentsatzen duzu? Bizi lanerako edo lan egin bizitzeko? Lan egin bizitzeko, nik uste baietz. Lana garrantzitsua da, baina daude hortaz aparte gauza gehiago nik uste. Zuk egiten duzuna atletismoa ze ikusten duzu, lana bezala, zaletasuna, hor zailtasuna dago azkenian, agian kanpotik ez zaiolako behar den garrantzia ematen? Nik uste atletismoan ikartzen dut zaletasun modun. Ze errandizuten bizala ezin duzu hortik bizi. Gaztea zara, baina 8 urterekin korrika egiten hasi zen Aneren eta oraingo Aneren artean, desberdintasunikoa dago? Bai, nik uste hasi nitzelikan atletismoan hartu nun, eta entrenatzaileek ere erakusten zigun joku baten modun, ez? Ez ginen entrenatzen gaitza, ez ginen jokutan. Eta jokoitan sartzen zigun lasterka egitea, salto egitea, orduan nik uste orduan hartzen nula, joku bat bezala, txikitan lagunekin egoteko, kuadrilla bat iteko, jende ezagutzeko, eta gain berriz atletismo hartzen dut ez lana, binon egunero egin behar duten zerbait. Gustora egiten dut, bino hori entrenatu ja exigentzi maila batekin eta bertze idea batekin, errendimenduaren ideakin. Eta 10 urte barru nola ikusten duzu zure burua lan arloan? Nik uste fisioterapeuta modu nahituko naizela, eta espero du baietz. Eta espero du baita ere horrekin konpaginatu ahal izatea atletismoa, ez? Niretzat orain arte izan delako baita ere ez lana, binon bai egin behar izan duten zerbait. Beraz, biekin jarraitzean eko zen. Bai. Orain Ane, zure ibilbidea hitz egingo dugu atletismoaz, baina honek ez dauke zer ikusirik, ez da? Zergatik gaude auditorioan? Ni duela 5 urte dola utzi nun, baina trikitixa jotzen nun, eta behin hemen kontzertu bat eman genuen. Trikitixa alde batera utzi zenuen, ez da? Zein nahiago zenuen, trikitixa edo atletismoa? Atletismoa. Ene handi batean gaina utzi nun horregatik, ez nolako denborarik dena egiteko. Beraz, konta iguzu nola hasi zinen atletismoan? Iruñera bizitza etorri nitzelikan, 8 urtekin, hemen Barañainen hasi nintzen,
eta hor segitu nun 18 urtek arte. Eta ze disiplinatan parte hartu izan duzu? Txikitan hasi nintzen denetatik iten, bai crossak, bai saltoak eta bai abiadura eta horiek denak. Baina gero ja adinen handitzen joan nintzen egin ja hasi nintzen abiaduran espezializatzen gehiago. Orain bai erreleboak eta baita 200 metroak egiten dituzu, zein duzu nahiago? Bila gustatzen zaizkit haunitz. Bai individualki, ze azkenean zure esfortzua ikusten da, zein izan den eta hori, baina baita ere errelebotan, ze azkenean denan artinko partitzen duzu bai ilusioa, bai urduritasuna eta bai dena. Orduan, biek modu difentin, baina bila gustatzen zaizkit haunitz. Entrenatzen hasi zinenean, pixkanaka hobetzen joan zinela pentsatzen dugu eta noiz ikusi zuten hasieratik ikusi altzen ona zinela? Nik zuzenen ez diate, nire entrenatzaileek ez diate inoiz hori erran. Baina bai igual, lehenengo Espainiako txapelketan ja urrea terenulikan eta hor ja igual hasi zen pixka bat ni bideratzen atletismo, baina errendimendu aldera. Lehen erran dizuten bizala hasi ginen txikitan jokuak eta hola, eta momentu hori izan zen ja pixkot errendimendun aldea ikusi behar izan genuna. Hori esan dezakegu izan zela zure inflexio puntua edo? Bai, nik uste baietz. Eta nola gogoratzen duzu zure lehen txapelketa? Ez nun, ni lehenengo txapelketa zen, ez nun ingurua eta ez nun ezagutzen, Valladoliden izan zen. Eta, urduritasunak, kristona, eta gero entrenatzaileak norraten ziten, ateratzen zena ateko zela, eta jazta. Eta ikusi nintzen azkeneko 100 metrotan, 3. noaien, más o menos, eta azkeneko 100 metroetan nola aintzin junun, nitun denak, eta ez inun sinetxi. Nire lehenbizko txapelketa eta gainera urrea. Hoi ze adinarekin izan zen? 13 urtekin. Eta handik aurrera orduan nola jarraitu zenuen? Nik ikusten nun hori berriz gertatu zitekeela, baina posible zela berriz dominarik ez lortzea. Baina, orduan nik ikusten nun bai gustoko gauza bat bezala, eta baita ere, ongi inezkero lortzen alnula dominaren bat edo. Baina ez nintzen inoiz obsesionatu horrekin. Eta noiz bihurtu zen atletismoa denbora pasa bat baino zerbait gehiago? Nik uste hori izan zela momentua, ez? Lehenbizko domina lortu nun momentu hortatik aintzina, nire entrenamentuk izan ziren gehiago bideratu bai txapelketetara, bai helburu batzuk lortzera edo, eta ez bakarrik jolas moduan edo entretenimentu moduan. Gaur egun horrenbesteko lanarekin, ikasketak, entrenamenduak eta gazte izateko denbora ere badaukazu? Egia erran gutxi. Orain, ez gaude denboraldia orain ja pasatu da, orduan orain badut denbora gehiago, bai asteburuak libre izaten dut, eta astean orain gaude 3 egun bakarrik entrenatzen, orduan denbora libre gehiago izaten dut aste tartean ere ikasteko eta guztietako. Baina egia da behin abendua urtarrila aletzen delikan, hortik aintzina ja asteburutan konpetizioak, igual kanpora joan beharrak, orduan ja denbora gutxigo. Baina merezi dizu? Nik uste baietz. Pozik, ez da zerbait oso gustora egiten duzun zerbait da, ez? Bai, gainera jende haunitz ezagutzen duzu, lagunak ere egiten duzu arlo horretan, orduan agitzongi. Hainbat txapelketa irabazi dituzu, 200 metrotan Espainiako txapeldun izan zinen juvenileltan eta baita juniorrean ere. Markako eutsi dituzu, erreleboetan Europarrean 23 azpikoetan txapeldun ere. Zein izan da zuretzat zure bultzada garrantzitsuena zure ibilbideari? Nik uste nire ingurukon apoioak eta haunitz lagundu ditela, eta gehien hola Espainiako txapelketa bat irabaztean nik uste izan dela nire urte hauetako inpultsorik handina. Eta gero azkenekotz uda hontan lortutako europeoko domina, urrezko domina. Eta selekzioak deitzen dizunean nolakoa da hori, lehenengo aldiz? Egia da, kadete mailatik ja deitu izan ziatela konzentrazio batzutara joateko eta horrela. Orduan ja ezagutzen duzu pixko bat mundu horretan ibiltzen den jendea, bai entrenatzaileek, bai selekzionatzaileek. Orduan lehenbizko aldiz deitu ziatelikan duela 15-16 urtekin. Nire izan zen nire lehenengo txapelketa internazionala. Eta orduan ja jende hori ja ezagutzen duzu pixko bat eta nola funtzionatzen duen. Orduan nahiko normalitate barrenin sartu zen.
Duela pare bat urte lesioa izan zenuen, ezta? Nola bizi izan zenuen hori, zer gertatu zen? Duela 3 urte, iskiotibialetan haustura bat izan nun, eta gaina kointzidituzu momentu horrek, Barainainen entrenatzen ari nintzen, eta pistak kendu zituzten, orduan entrenatzen genuen parke batin, eta horrek ere ziten batere lagundu errehabilitazioan edo errekuperazio fase horretan. Orduan berriz pistan saiatu nitzelikan, ja ustez, behin moldatuta gero, uste nun ja ongi negola berriz, eta hasi nintzen konpetitzen, eta berriz bertze haustura bat izan nun, eta horren izan zen urte guzia deus egin gabe gelditu nintzena. Hausturangatik eta ezin izan nolako ongi errekuperatu lesio hori. Une txarrak, kirolari batentzat? Une txarrak, batez ere, konpetizio momentun ustez duzulikan ja ongi zaudela berriz, eta berriz rekaida hori edo izaten duzulikan. Eta ondotik, errehabilitazio ez da bat erreixa, ezin duzu lasterkarik egin, ezin duzu zure lagunakin entrenatu, orduan zaude bakarrik modu batera errateko edo. Entrenatzaileek laguntzen dizu, baina azkenin da zure lan azuk egin behar duzun zerbait. Eta azkenean itzuli zinenean, lehenengo lasterketa, momentu horretan beldurrik edo badezu? Bai, nik uste faktore psikologikoa agitz garrantzitsua dela. Konpetizio garaian ezin duzu nire lehenbizko konpetizioan adibidez lesionatu ondotik, izan zen hurrengo urtin, eta negon ongi sentitzen nintzen, baina burutan nun denbora guzin eta lesionatzen naiz eta zerbait pasatzen bazait, eta horrek azkenin eragina badu karreran. Baina nola joan zen, lehenengo lasterketa? Agitz ongi, marka pertsonala egin nun berriz, eta agitz ongi. Donostian anoetan, ez da? Bai, hala izan zen. France, Hungary and Italy on the outside. Poland starting well, so too are the Swiss. And the French also running well at this stage. Well, that was a good run between the first and second legs of the poles. France running well at this point as well. Oh, good changeover there between the French runners. Coming into the final change, it's Switzerland followed by the French. Oh, dreadful from the Poles. They're going to have to work hard to get into medal contention. It's the Swiss, Geraldine Fry, being hunted down by Christina Lara, though. The Spanish come through. France takes the silver. Egia erran, finalera jaietu ginen ustetan zerbait egin genezakela, ez? Ez genuen ez da ere helburu hori egin behar dugu, baina posible ez dela bai. Orduan gainera, nire kasun ikusi nun nik bigarren postan egiten nun laster, eta ikusi nun heldu zen nire laguna, eta atean nintzen atera behar baina pixko bat lehenago. Eta orduan sartu zitzaiten urduritasun hori ez nintzen atope atera, baina gero ongi entregatu zidan nik berari, nik urrengoari, eta azkenak ikusi zen nola aintzintu zituen gure aintzineko biak, eta kriston emozioa nik ezin nun sinetsi egia erran. Familia antzen eukan, ez da? Bai, Klara tantze den, nire ama eta nire nahi arrebak, eta beraiek ere bizitu izan zuten, ni baino gehiago kasi ematen zuen. Eta zerbait gertatu altzan, ospatzerako garaian? Ni oroitzen naiz nola guk akitu genulikan, atera ginen gure entrenatzaileen gana eta denak lasterka, eta ikusi genuen nola gainontzeko selekzioa zagon gradatan denako iuka eta hola. Eta orduan beraien gana hurbildu ginelikan, denak botaztiren gure gainera, eta bazagon esi bat edo, eta esi hori erori zen gure gainera, eta nik izterran izan nun marka bat, aste batez edo, baina gustora gizkonten. Eta podiumean egotearen sentsazioa, nolakoa? Emozionantea agitz. Gainera ikusten zen ditun bertze batzuk gu baino igual individualki maila handiagoa zutenak ez, baina gero elkarrekin, guk denak elkarrekin beraien aintzinti gelditu ginela. Orduan ja sentitzen zinen nola lortu dugu hau ez, nola aletu gara honetara. Eta emozioa agitz emozionantea. Eta nolakoa da talde bat sortzea, 4 pertsonekin elkarrekin bizi ez direnak, ezta? Ezin dezute elkarrekin entrenatu urtean zehar, zaila egiten alda hori? Egia erran, guaiet Polonira joan aurretik, gelditu ginen Madrilen 5 egunez, kontzentrazio batean erreleboa egin behar genuen laurek.
Eta, bueno, lau 5 egun horietan entrenatu genuen egunean 2 aldiz edo, baina egia erran ez genuen haunitz entrenatu. Eta emaitza izan zen entrenamentuakin konparatuta gitzona. Nik adibidez, nik entregatzen nion neska bati, eta gure entregatzen inoiz ongi ateratzen. Eta konpetizioan bietan, perfecto. Aurretik elkar ezagutzen zenuten? Bai, elkarrekin konpetitzen dugulako bai txapelketetan, eta baita ere kontzentrazioak izan ditugulako lehenago elkarrekin. Eta harremana? Agitzona, beti ere agitzona. Bai. Naiz eta besteekin, o beste txapelketatan elkarrekin lehiatu izan behar, konpetizietan zer harreman ona izaten duzue? Bai, nik uste atletismo hartan nabarmentzen dela, ez? Naiz eta bertze baten kontra edo aritu, gero pistatatik kanpon gehienak lagunak direla. Eta noizko joku olimpikoak pentsatzen aldezu horrelakoengan? Pentsatu bai, baina amets moduan nik uste. Olimpiada batzutara lietzean nik uste entrenamentua unitz behar dela, baina aparte agitzailea baita ere. Ez da Espainiako txapelketa bat, edo orain ni adibidez naiz 23 azpikoa, orduan kategoria bajoitan joatea errixagoa da olimpiada absoluto batzutara joatea baino, ez? Baina beti ametsa hor dago eta saiatuko naiz, baina nik uste agitzailea dela. Gazteriaren joku olimpikoetan egona zara, ez da? Bai. Holandan. Eta zelako esperientzia da hori? Bueno, bai, izan zen, azkenean da Europako txapelketa bezala, ez da joku olimpiko horlako festivala bezala, baina, bueno, bai, agitzongi, nire lehenbizko txapelketa internazionala izan zen gainera, eta ilusio handia eta batez ere emozioa, gainera finalera pasatu nintzen, eta ja ikusten zara, neska batek irabazizun, ez, eta neska hori orain dago maila handi batean. Orduan ikusten duzu, nik horrekin konpetitu nun, duela 4 urte, eta hori emozioa. Eta lehiatzeaz gain, baldago beste esperientziarik zuretzat, beste herrialde batera zoaz, jendea ezagutzen duzu? Ba, gerran, jendea ezagutu genuen eta elkarrekin ibili ginen, agiz guztua jende gehiago ezagutu genuen, baina pena da beti ere horlako txapelketatan ez dugula herria edo hiria bisitatzen, edo herrialdea, ez? Orduan pixkot pena alde hortatik, baina bertzalea esperientzia gitzona. Atleta batek fisikoki prestatu beharra dauka, eta burua prest egon beharra dauka baita? Bai, nik uste dela 150 eta 150, bai psikologikoa eta bai fisikoa. Egia da nik ez dutela alde psikologikoa lantzen, ez? Baina egia da baita ere niri konpetizioan ez ditela inbertze suposatzen. Nahiko nerviak nahiko kontrolatzen dut, presioa ere bai, orduan alde hortatik nik ez dut arazorik. Zer egiten duzu adibidez txapelketa baten aurretik? Ez dutola erritual berexirik izaten. Urduri ipatzen naiz, baina bertzela ez dutola ez deus berexirik egiten. Eta egun batzuk lehenago adibidez zakit, horrengan pentsatzen duzu, nola izango den lehiaketa, lasterketa? Egia erran, lasterketa baino aste bat lehenago ja aste naiz bururi bueltak ematen, nola izanen den, nola ateko zaiten, eta ja aste bat lehenago ja pentsatzik bakarrik ja urduritasun puntu hori ematen dit. Eta gero aste guztian zehar hori, pentsatzekin bakarrik urduripatzen naiz. Baina gero aletzen da momentua eta nahiko lasai egoten naiz. Eta zure entrenatzailearekin nola prestatzen duzu txapelketa? Berak beti txapelketa aintzinko egun edo aintzinko ordutan, beti erraten dit ze nola saiatu behar duten egiten edo, ateri pentsatuz, hasieran atope, gero kontrolatu pixkot edo pixkot taktika edo erraten dit. Gero aletzen da momentua eta gauziek denak atzentzen zaizkit. Orduan, baina entrenatzailea saiatzen da beti pauta batzuk edo ematen pixkot nola karrera nola diseinatu edo. Eta psikologikoki kontseilurik ematen dizu ere? Erraten dit lasai egoteko eta nerbioak kontrolatzeko. Hortik aintzinaia dena ongiateko dela. Zein leku izan du zure familiak zure ibilbidean? Beti apoiatu izan diate, eta beti joan diren ikustera, edo gurasuk, edo anai-arrebak, edo beti badago norbait. Eta horrek azkenin ematen dizu indarra edo apoioa. Oroitzen naiz nola txapelketa batin ez ziren egon ezin zutelako, joan itzen bakarrik, lagunekin eta hori, baina bakarrik, eta nola inseguridade puntu bat ematen ziten horrek. Baina beti ere apoioa nabaitzen da pila bat. Atletismoarekin baldago soldata irabazterik?
zu bizitzeko aina ez. Beti irabazten duzu zerbait, edo liga bat korritzegatik, edo txapelketan bat irabaztegatik, edo bekaren bat, binon hori azkenean da laguntza moduan, ez da soldata bat. Eta futbol jokalariek eta ikusten dezunean zenbat irabazten duten, zer pentsatzen duzu? Nik adibidez pentsatzen dut, ojala edo ez, nik hau hartzen dut afizio moduan, eta agitzongi pasatzen dut, eta nik honengatik irabaziko banu bizitzeko aina, ze suertea ez, baina bueno, ez da kasua, eta gaina atletismoa bezalako kirol batean, soldata bat irabazteko aina, hortako izan behar duzu Usain Bolt edo horlakon bat, bertzela ezin da. Eta hori nahiko asimilatua dut, ja. Eta emakume eta gizonezkoen artean desberdintasunik edo tratu desberdinik ikusten duzu? Atletismoan egia erran ez. Atletismoan berdintasuna nabari da, eta alde hortatik ez dut inongo arazorik. Eta txapelketatan nondik nora ibiltzen zeate? Neguan hasten gara Donostin, batez ere, hemen belodromoa dagolako eta bertan pista dagolako, baina batez ere ibiltzen gara Bartzelona, Madrid, Valentzia, Salamanca, olako lekutan. Eta guzti hori, bidai guzti horiek egiteko, nolabaiteko babesa daukazu edo zuk ordaintzen dituzu bidaiak, nola? Egia erran klubaren txapelketa bat aldin bada, División de Honorreko ligak edo Espainiako txapelketa bat eolakoak ordaintzen ditu dena klubak. Baina zure kabuz konpetitu nahi baduzu, ez dakit, Bartzelona da adibidez, hori ja zuk ordaindu beharko zu zure bidaia, zure estantzia eta dena. Patrozinadorerik edo bilatzea pentsatu duzu noizbait? Egia erran bai, baina ez da bat erresa. Azkenean patrozinadoreak izaten dire Nike, Adidas eta olako markak. Eta marka horiek bilatzen dutena da, igual maila olimpikoko atletak edo patrozinatzea. Ze taldean zaude orain? Orain Grupo Empleo Pamplona Atletikon. Eta aurretik Barainainen egon zinen ere, zergatik aldaketa hori? Bueno, ni lagunaken hasi nintzen, eta lagunak Pamplona Atletikon filiala da. Eta orduan lagunaken baldin badago atletaren bat edo pixko destakatzen duna edo hola, 18 urtetik aintzina pasatzen da Pamplona Atletikora. Eta entrenatzen du beste hango entrenatzaile batekin. Eta aldaketa hori somatu zenuen? Egia erran pixkot bai. Zenik Barainainen 3 egun entrenatzen ditun, eta Larrabidera pasatu nitzelikan Pamplona Atletikora hasi nintzen entrenatzen 4-5 egun. Baina entrenatzaile aldetik, entrenatzailein filosofia edo zen agitzantzekoa. Orduan alde hortatik agiz gustora eta agitzongi. Eta nolakoa da, entrenatzaileen filosofia hori zer bidetik eramanten zaituzte? Beti ere helburuak markatzen dituzte, baina ez duzu dena hortan oinarritzen, ez? Badaude gauza gehiago, badaude fase gehiago, ni adibidez haunitz lesionatzen ditzen, eta oinarritu, gure entrenamentuan oinarria izan zen ez lesionatzea, ez? Eta temporadako helburua ez lesionatzea. Osea, ez genitu oinarri ez da ere helburua gitzaileak. Eta pixkoa talde hortatik, honiz lagundu didate. Pozik zaude zure ibilbidearekin eta merezi aldizu egiten dezun esfortzu guztia? Bai, nik uste baiet. Ez dut zalantzarik egiten gainera, Atletismoak eman ditena izan dira lagunak, disiplinare bai, gauzak xuxen eramatea, eta dena nik uste atletismoak eman diten guztia ona izan dela. Zer sentitzen duzu lasterketa batean ikusten dezunean irabaztera zoazela? Lehenbizko gauza, emozioa eta ikusten duzu zure lan guzti horrek azkenin emaitza on bat izan dula, ez? Zauniztan saiatzen zara, entrenatzen duzu eta emaitza ez da hainona izaten. Baina olakotan pentsatzen duzu egin duzun lan guzti horrek badula bere emaitza eta azkenin ona. Eta orduan horren ongi ez doanean nola enkajatzen da hori? Azken badakizu ondorio bat dela, ez? Ez du zertan beti ongi ateri. Baina badakit saiatuzkero, saiatze horrek azkenin hauniztan ongi egitea dakarrela. Orduan, ez dut azken gaizki edo ezain ongi ere noizpat egin behar da ikasteko zer den edo zer den ongi gero ongi egite hori. Hurrengo helbururik alduzu? Egia erran ez zai gustatzen helburuak markatzea. Gero igual ez badut lortzen, igual psikologikoki pixkot bajo edo gitzen naizelako. Ez dut helbururik hola markatzen, baina bai gustatuko litzaiakela orain arteko maila eustea edo.
ustezkin euekin. Anere namarekin gaude, kaixo Pili, eskerrik asko. Kaixo, zuei. Ezaiguzu pixkatxo bat, ikusi dugu nolakoa dan ane atleta bezala, eta nola da alaba bezala? Alaba bezala? Ni ama bezala zer nahi zu esatea. Alaba zintzoa da, nik langile ikusten dut, antolatua. Ez dakit, ni oso gustora nago alabarekin. Ikusten dezunean horrelako egiten duen lan handiak atletismoan, horrelako premio handia edo izaten duela europear bat irabaztean, zer sentitzen duzu? Jo, ni oso harro eta gustura, claro. Berak lan egin du eta gaina saria jaso du. Askotan ez da horrela gertatzen, baina kasu honetan horrela gertatu da. Lan asko egin du, baina bere saria jaso du eta sari oso garrantzitsua, bai. Polonian egon zinen, egun horretan? Bai, oso gustora, bai. Ez eguzu, nola izan zen lasterketa hori? Emozio handiz bizi izan gendun. Bai, gu geunden ni beste seme alabakin nengon, gradetan eta emozio handiz bizi izan du gendun, bai. Gainera izan zen lasterketa oso emozionantea edo? Bai, oso polita, ikusteko oso polita, eta bai, eta batez ere berak errekta luzean korrituzunean, han geunden ondoan eta animatuz, eta oiuka, erdinegarrez eta oiuka, bai, emozio handiekin, bai. Beti izan alduanek zure babesa atletismoarekin jarraitzeko eta entrenatzeko eta? Bai, gu guraso bezala azkenean beraiek nahi dutena ona baldin bada eta kasu honetan ona da, gu babesten dugu eta laguntzen dugu aldugun neurrian, bai. Nola ikusten dezuan atletismoan, nola prestatzen ditu lasterketak edo txapelketak? Hombre, lasterketa baten aurren beti ururi xamar egoten da, eta guk usten diogu, ez? Berak azaleratzen du dagoen modua, eta alde neurrin lagundu, egon lasai, egiten duzuna egina, saiatu zera, eta nik bizitzarako hori izaten die saiatu, zintzok izan, saiatu, eta ateratzen dena, ateratzen da, eta zuk zure aldetik jarri aldezuna. Eta hori da esaten dioguna. Eta berak onartzen du hori, Txikitatik hasita pixkanaka ane txapelketak irabazten hasi zen, eta zaila da horrelako unetan zure alabaren burua edo bere tokian mantentzea? Bai, alde hortatik ez dugu arazorik izan. Berak onartu du ongi egin dunen, gustora, gaizki egin dunen tristexeago, baina ez dio suposatu ezer berezirik, ez dakit. Eta pentsatzen dut, etxean dominak eta sariak dedikuko dituzuela olako leku politu batean edo, ez? Bere armarioko kajoi baten daude, orain arteko guztiak. Horrekin dena esan dago, ez dio garrantziarik ematen, gaina ez zaio lotxatu bezala egiten da horik azaleratzean o kanporatzean, bai. Beraz gordeta. Gordeta dauzke, bai. Bai, esaten du Europakoa, denbora hartzen duenean, azkena jaso duen domina hau, nolabait marko baten jarriko duela, argazkire poliden batekin, eta prestatzen duenean jarriko duela, bai, baina besteak hor dauzke, bai. Denak bizi izan ditu, oso pozik bizi izan ditu gainera, baina gero domina edo hori, kajoian han gorde du eta han daude. Eta nola ikusten duzu ane 10 urte barru? Orain arte bezala jarraitzen badu, ez dakit, nik uste bere lanean, kirola eginez jarraituko du, eta, ez dakit zer esan. Bera saiatuko da nik uste orain arte bezala, eta osasunek laguntzen badio eta dana ongi baldin badoakio, egiten dune egina, ez dakit. Tartean ere lesioak egon dira, zaila da laguntzea horrelako egoera batean? Guk animatu egiten dugu, eta lesioa, luzea baldin bada, entrenatu gabe egoten da lehenengo, gero berriz hasten da entrenatzen, kostatzen zaio, eta horretan, gure hurbiltasuna hor sentitu dezala, eta hori da guk egin dezakeguna. Eta azkenik esaiguzu, zure alaba, Ane Petrirena, 3 hitzetan.
hiru hitzetan, esango nuke, langilea, antolatua eta burua nahiko ongi jantzia duena. Arrokeririk gabe eta gauzak onartzen dituena. Amorruz jositako begiradak isiltzen badakit inoiz ez nagoela bakarrik baina Benoan, eta orain zure zaletasunak eta motzean ezagutzeko galdera labur batzuk. Esaiguzu, zer dezu gustoko zure denbora librean? Lagunak bisitatzea eta beraiekin egotea, eta uniztan igual serien bat edo ikustea. Eta lagunekin bueltatxo bat emateko nora? Alde Zaharrera, Iruñako Alde Zaharrera. Zer herrialde ezagutu nahi zenuke? Estatu Batuak. Egon naiz behin, baina berriz joan nitzeke. Non, Estatu Batuak? Nueva York igual. Esaiguzu, herria edo hiria? Herria. Eta herria handia edo txikia? Bizitzeko txikia, baina igual bizia egitekotan nahiago izan nuke handia. Bizitokiak bizipoza eman dezakela uste duzu? Nik uste baiet. Eta lasai eta ongi egoteko leku sekreturik? Ez dakit, ez guainetze bururatzen. Eta lasai eta ongi egoteko egoera bat? Igual etxean familiakin. Filme bat? Héroes, pelikula katalan bat. Eta telesailik ikusten aldezu? Oraintxe Juego de Tronos. Musika talde bat? Lágrimas de sangre. Eta sukaldari bezala zer moduzkoa zara? Nahiko moldatzen naiz. Ezagitzena, baina moldatzen naiz. Baldezu horrelako gustoko dezun platerik? Haman kroketak. Zer leku du euskerak zure bizitzan? Etxean dena euskeraz. Lagunekin ja gehiago erderaz, baina saiatzen naiz euskaraz egiten. Gizartearekin konprometitu behar gara? Bai. Natura aski zaintzen aldugu? Behar bezain bertzen ikustez ez. Eta nola ikusten duzu mundua hemendik 50 urtera? Nik uste inguru giroa dexente okerrera joanen dela, hemendik urte batzutara. Eta nola nahi zenuke izatea? Gustatuko litzakake jendik igual gehiago birziklatuko balu edo ahorro hori bultzatuko balu, hemendik urte batzutara inguru giroa hobeki egoteko. Gaur egun harremanak egiteko dugun modua egokia iruditzen zaizu? Nik uste dena oinarritzen dela orain sare sozialetan, eta alde batetik ongi dago gauzak ezagutzea emateko, baina bestetik dena hortan bakarrik fokatzea edo, nik uste elkarrekin gehiago egon beharko genukela aurpegiz aurpegi, ez? Zoriontsu izateko errezeta bat? Lagunak eta zure buruakin ongi egotean ikuste. Eta azkenik, Ane Petrirena 3 hitzetan. Alaia, konprometitua eta konstantean ikuste. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.